Puka zan joan mesedez. Argazkilariak mesedez. Amaitu dezaten bere lana. Muy buenos días a todos. Egunon denoi. Eta ongi etorriak American Pastoral filmari dagokion prentsaurrekoari, Estatu Batuetakoa. Lehiaketa barruan proiektatzen dena zinemaldiaren saio ofizialean. Zuzendaritzan Iwan McGregorrek egindako lehen lana da, gurekin daukagu bera. Eta baita Jennifer Connelly, ura ere gurekin dugu. Eta bi ekoizlerekin, Eric Reid eta Gary Lucasi. Hasiera emango diogu prentsaurrekoari lehen biziko galderarekin. Egunon denok. Eskerrik asko Donostiako zinemaldian gu eukitzeagatik. Bikaina da berriro ere hemen egotea, eskerrik asko gonbidatu izanagatik. Egunon, Iwan. Ui, hau arriskua. Star Warsen kamiseta badara ma. Lehenbiziko galdera, filma jakinei nuen, ea zuzendari gisa, zuzendari askorekin lan egin izan duzu, jakinei nuke, ze nolako zuzendaria izan nahiko zenuken, eta ea Baionan, gurasoen eta semealaben artekoa Baionaren filmean bezala. Bai, zuzendari guztiek izan dut ere gainan igan, eta zuzendari askorekin lan egin izan dut, talentutsuak, haietako askotatik asko ikasi dut. Eta badakit zer egin behar, zer ez den egin behar zuzendari moduan. Eta zuzendaritzari dagokionez, nire ustez, ez dago modu bakarra zuzentzeko. Ona dena. Nik asko gozatu dut lan egiten zuzendari askorekin, eta adibidez Danny Boyle, Woody Allen, eta Roman Polanski, hiru zuzendari hoiekin gozatu egin izan dut lanean. Hirurek modu oso desberdinetan lan egiten dute, beraz ez dago modu zuzen bakarra, zuzendaritzak zer ikusia du zure nortasunarekin eta zer ematen diozun garrantzia. Ni aktorea naiz, beraz zuzentzen dut aktore baten ikuspegitik ere, eta filmatu nahi nuen. Ez dut egin kamera mugimendu askoz kontatzea historia, nahiago izan dut antzezleek antzeztea. Aita eta alabaren arteko historiari dagokionez, nik lau alaba ditut, eta badakitzen den harreman hori. Eta zergatik erakarri nau gidoiak, ba, pentsatzen nuelako, uste dudalako oso ongi gorde dela Philip Rothen eleberria, edertasun askoz, alegia, aita izatea oso interesgarria da. Philip ez baita, aita ez du semelabarik. Eta film bat egin izan balu, aitan eta gurasoen artekoa. Bueno, bai, nik semerik ez daukat, ezingo nuken hori, bueno, beste modu batera egin beharko nuken. Iwan McGregorri eta Jennifer O'Connelly ere, ea zerratik erabaki zuen Philip Roth moldatzea, nolakoa izan zen moldaketa, eta Jennifer O'Connelly bere personaiaz, ea nola baloratzen duen, edo nola hartzen duen ama hori, alaba errefusatu egiten duten duena. Gauza arraroa izaten baita ama batek alaba arbuiatzea, zugu ezela filmean. Uste dut, bidaia oso mingarria duela bere alabarekin. Donek gauza benetako eta on baten bila ari da.
Eta uste dut Alabak, Merrik hori ordezkatzen duela bizitzan. Uste dut maitasun oso handia, oso indartsu eta oso purua duela Alabaren ganako. Baina Mary nerabe bihurtzen denean, orduan arbuiatu egiten du Don, bere ama. Eta uste dut arbuio hori txikitzailea dela amarentzat eta Merrik hitzez hitz suntzitu egiten duenean, haien dituenean haien bizitzak, ba Don dago sentitzen du hain sakon, ez daki nola bizirik iraun alako egoera haustaile batzekin, eta ezin du jarraitu eta sentitu lehen sentitzen zen bezala. Beraz, ikasgai tragiko hori hartzen du, hartara aurrera jarri dezake bizitzen, eta hortarako egin behar du bere buruaren beste bersio batera izultzea, eta nik uste dute zuela hortarera iritsi nahi benetan. Eta uste dut hori dela haren modu bakarra aurrera bizitzen jarritzeko. Ez dut uste maitasun falta baten adibidea denik, baizik eta gehiago erakusten duela zenbat zer esan nahi zuen Alaba berarentzat eta ezin duela Alabarik gabe modu berean bizitzen jarritu. Kaso, egun hon. Bai, ez ustea, halako film amerikar batekin egitea, estreineko filma, eta aktoresak hain ongi zuzenduz. Iban Magregori galdetu nenion, noiz sentitu zuen premia bat bikoizteko zuzendari eta aktore moduan? Zein unetan sentitu zuen premia hori, eta baita, ea kasu hurbilen bat izan ote duen zen. Ni Patricia Hearst oso datorkit burura. Milioidun baten Alaba desagertu egin zen denbora luze batean zirkustantzia misteriotsuetan. Nik askoz lehenagotik antzeztu nahi nuen suediarra, filma zuzendu baino lehen. Beraz ez, esan zidatenean zuzendari esan nahi nuela, ez nuen antzezle taldetik irten nahi. Eta indar handietako bat zen, nik nahi nuen filma egitea. Ze hiru urte edo gehiagotan amesten egon nintzen suediarraren papera interpretatzeaz Jenniferrekin eta Dakotarekin. Eta ez nuen hori utzi nahi hiru urte pasata. Proiektu batzu joan etorri egiten dute antzezle gisa, ba egin ez diren proiektu askotan egon naiz tarteka. Baina honetan ez nuen hori egin nahi, eta esan zidatenean ni izango nintzela zuzendaria, hasi nintzen. Jada, ohituta negoen suediarraren papera antzestera eta aurrera jarritu nuen horrekin, eta orduan iruditu zitzaidan modu on bat zuzentzeko. Aurkitu nuen ez zala nahasegia zuzentzea eta antzestea aldi berean. Ez nintza sentitzen bi lan desberdinetan ariko banintz bezala, lan berbera zen, gauza bakarra bilakatu zen eta gauza miresgarria ere bide batez. Patricia Hearst dagokionez ez dut ezagutzen historia hori, eta ez dut inor ezagutzen. Bai, ezagutzen. Bai, Alabarik galdu duenik, bai. Tira, hau. Muturreko galera baten historia da. Suediarrak eta Donek galdu egiten dute Alaba, radikalismora. Eta nik Alabak dauzkat, eta nire zaharrena unibertsitatean dago, 20 urte dauzka, 3. urtean dago, eta Amerikako kostaldean bizi gara. Eta bai, nola edo Alaba dago galera bat, kasu honetan Alabarena. Eta behar bada horregatik errakarri ninduen paperak, edo pertsonaiak. Horretaz idatzi bai zen ezake. Ez, nera betasunean arbuiatu egiten zaituzte, eta baino gero espero duzu zure gana itzultzea, eltzean, eta horrela, hori bai, hori ezagutu izan dut. Galera gisako hori bai,
Nolako izan da zure harremana Philip Rothekin, filma ikusi aldu? Eta beste bat, alabaz ari zinen, ba, filma eleberria bezala, ba, garai jakin baten esatu bututan gertatzen da. Eta harremanetan jartzen zenuen gaur egungo horrekin, eta gura aita eta alaben arteko harremana, baina... Baina ze beste osagai uste duzu izan dezakeela eleberri horrek? Bai. Ah, bai, Philip Roth. Bai, filma ikusi du. Eta ez dut ezagutzen, bueno, tira, ez dut aurrez aurre izan, baina duela urte asko esan zuen. Oin dela 10 urte esan zion bai iez gidoiari, eta filmaren zirriborroa da eleberriaren edo lehenbiziko gidaiaren laburbiltze bat, edo estena haundi batzuk zeuden, eta garestiak izango zirenak, eta pedazkoak zirenan, historiaren zat. Orduan, Philip Rothek esan zuen baietz, esan zion baietz gidaiari, baina ez dut ezagutu, Philip, baina bere eleberria bizi izan nuen, duela 2 urte eman zidatenean agindua filmarekin hasteko. Eta haren nobelaren barruan bizi nintzen, hain etxekotuta nengoen gidoiarekin. Eta erabat txertatuta nengoen eleberrian, eta egunero ikusten nuen. Badago Ron Silveren grabazio bat, oso ona, eta hori entzuten nuen autoz nebilenean, edo futun egiten. Ba, entzuten nuen gidoia, eta 8-9 hilabetetan Philipen eleberriaren barruan bizi nintzen. Ez bertan agertzen ez ziren eszenen bilaren nintzelako, baizik eta sentitu nahi nuelako, nik haren eleberria egingo nuela, eta Philip Rothen zaporea ukitzea nahi nuen pelikulak. Eta uste du lortu dudala, eta duela 2 aste Philipek mezu bat bidali zigun filmaren inguruko bere oharrekin, eta bai, lausen usa izan zen, oso pozik zegoen. Eta kontuatu nintzen zen, ze garrantzitsua zen niretzat haren oniritzia. Eta garai hartan kontuatu nintzen oso garrantzitsua zela, ze gustatu izan ez balitzaio, ba, gaizki porrotz sentimendu bat izango nukeen. Eta bigarren galdera, gai politikoaren inguruan oso amerikanoa da, aztertzen den gaia, eta gerra osteko esperantza, eta 60ko hamarkada, eta Vietnam, eta Philipek horretaz hitz egin izan du, eta hitz egiten du, eta idazten du suediarraren familiaz, dira gerra osteko amerikar amets tipikoa da, gerraren aurkako mugimendukoak dira, 60ko hamarkadakoak. Beraz, familiak hori ordezkatzen du, eta montaketan sentimendu horri eutsi diogu. Beti nahi nuelako familia horren inguruko historia bat izatea, baina nahi nuen alaber Amerikaren historia bat izatea ere. Eta hori lortu dugu muntaketan txiki batzuekin, ba, garai hartan gertatutako gauzenak, eta horiek ikusten ditugu, ba, manifestazioak, 60ko hamarkadan, ba, filmean, testu ingurua ikus zedin. Nik galdera bat daukat bientzat, filma ikusi ondoren, nik uste dut onena dagoena dela Dakotaren eta Jenniferren antzezpenak, eta Jenniferri galdetu nenean, ia lagundu dizun, Iwan, zuzendari baino lehen antzezlea izatea. Eta pilek galtu nien zuen, ea Julieta ikusi duzuen Almodovarrena. Ze testu inguruak eta ezberdintasuna gora bera, bi filmek trauma berbera di egiten diote aurre, aita batek nola jasaten duen alaba baten galera,
jakin nahi dut, ea ikusi duzuen filma, ea antzekotasunak ulertzen dituzuen, eta ea gurasoak zareten aldetik uste duzuen filmean bezala jokatuko zenuketela edo bestela. Galdera asko, bai, galdera bakarrean. Ez, nik ez dut film hori ikusi. Interesgarria dirudi, baina ez dut ikusi, Julieta. Ionekin lan egitea zuzendari gisa, eta batez ere antzezle gisa, lan egitea, zorgarria izan da, oso ongi dago espazio hori eukitzea, ze agertzen zara plato batean, film batean, eta erabaki bat hartu behar duzu, eta aukerak baztertu, eta murriztu egin behar duzu zure pertsonaiaren enfokea, oso ongi zegoen goizero lan egitea, eta filmatu aurretik gauzetaz hitz egitea, ensaiatu, hitz egin eta filmatu egiten genuen, gero platoan, egunero, zeuden enseguak pribatuan, bilokuten bakarrik gelan, proba genezakeen estena modu desberdinetan eta aztertu eta norabide desberdinak hartu. Hobeto enfokatu arte, ongi dago esplorotzea eta galderak egitea estena baten inguruan. Filma oso baliagarria izan zaite prestatzeko, ba, modu fantastikoa delako, paperantzezteko eta oso lagungarria sortatu zait. Eta iruditu zait, donen personaiak harritu egiten ninduen, indartsua zen, baina auskorra, ederra, baina konplexua, eta erruki handian enkan personaiaren ganako. Eta ezin nuen irudikatuaren haren galera ezagutzea edo esperimentatzea. Nik hiru seme-alaba ditut eta nire zaltxor bat dira, ez dakit nola sentituko nintzateken bat galduko banu. Nik ere ez dut film hori ikusi. Hemen dago, zinemaldian? Ez. Bueno, ikusi nahi nuke, ze haren filma gustoko ditut, baina ez dut ikusi. Nik sortzen zaidan film bakarra da Nanni Moretirena, In the Sun's Room, semearen gelan, film hori oso derra da, baina hori aspaldikoa da, eta ez nuen retaztaz pentsatu, baina bai horrek ere aztertzen du seme baten, kasu hortan, galera. Eta beste parte bat, zer zan? Ez? Tira, beste galdera bat horren. MacGregor jauna, Iwan, zuk uste duzu zure pelikula sustatzeko kartelek islatzen dutela argi filmaren zentzua? Bestela esan da, uste duzu egin litekeela kritika bat, zinema kritika bat kartelari begiratuz bakarrik? Kartela gustuko dut, hori da esaten didazuna, ez da? Bai, gustuko dut, uste dut. Zergatik gaina izitzulpena entzuten. Ez, niri gustatzen zait kartela. Bukatu genuen esan ez dakit. 8-9 ideia geneuzkan ideiarako filmatzen hasi aurretik. Kansera junginanean jondan urtean. Hitz egin nuen estreineko aldiz. Nik irudikatzen nuena filmaren inguruan. Ideia batzuk izan genituen kartelaren zat, eta hau izan zen aietako bat, eta gero iruditu zait oso ederra zela, eta ongi irudikatzen zuela filmaren edukia, nik gogoko dut. Uste dut antzeslean izan aldetik, beti, film batzuen kartelak, pixka bat apalgarriak direla, desbideratu egiten direlako, edo ortera xamarrak direlako, edo ez dakit jarri behar duzu arpegia, eta hola, gisa horretako kartelak, ez da, edonok alako komedia romantikoenak, eta kasu honetan hemen poster klasiko bat daukagu, niri gustatzen zait. Espero duz, zuri ere gustatzen, ez bazezu gustatu sentitzen dut. Zorionak filmagatik, Iwan.
Zuzendari, zeta Danny Boyle ipatu duzu, eta Trainspotting B filmatzen bukatu duzu, zer bitu zaizu zaitu Edinburgoko kaletara izultzea? Zein izango da zure urrengo filma? Bai, bukatu dugu Trainspottingen sekuela, ondoriokoa, bi, eta filmatu dugu maiatzetik, uztaila buztu arte, Edinburgon, eta antzezle taldea, eta Danny Boylekin ere, eta harrigarria da, baina etxera itzultzea bezala zen. Zoragarria izan zen Daniren platoan egotea, eta lan egin izan dugu elkarrekin, eta nik oso gogoko dut arekin lan egitea. Hark lortu du nire gauzarik onena, antzezle gisa Sherlock Graveekin, eta nire lehenbiziko zuzendari izan zen, eta referentzia oso gorena markatu zuen niretzat, jarraitzen zaila. Eta ni oso pozoin nengoen platoan berarekin, haren pertsonaiak berriro antzeztuz. Beldurra ematen zidan, hogei urte geroago itzultzea, haiek entzuztea, eta ez dut uste bakarra naiznik esaten dudanean, kezkatutan nengoela, ba pertsonai berriaren, pertsonaiaren zapatetan sartzean. Baina ni naiz ura, uran aldani, nire zati bat, eta bi mundu horiek talka egiten dute, eta lehenbiziko estenan oso ongi sentitu nintzen, pertsona haiekin guztiekin, eta John Hodgesen hitzak esatea berriz, bikaina. Urtarrilean estrenatuko da Inglaterran, eta laster hemen nik uste dut. Lehenbiziko gauza, zoriona filmagatik, asko gustatu zait, eta sortoriko nena, opa dizuet, eta gero bi galderan euskan. Iuan entzat bat, galdetu nion, ia, eskoziar antzezle bat, nola bukatu duen bere lehenbiziko filma, alako, Amerikas sakonean egin duen bere lehenbiziko filma, eta Connelly Andreari galdetu nion, nola izan zen David Bowie handiarekin lan egitea. Suediarraren pertsonaia oso lotuta zegoen filmarekin. Amerikarra asko antzeztu ditut, baina inoiz ez dut luzemetrairik zuzendu. Baina ez dut uste nazionalitate definitzen gaituztenik, edo mugatzen gaituztenik. Nik uste dute dozen gauza egin dezakezula begiak zabalik eta ikasteko irrikarekin garai hartaz, eta New Yorkeko 67ko manifestazioa, nik hori ez nuen ezagutzen, eta gero Vietnam ezagutzen nuen, eta gerra osteko ametsa, bai, Amerikan bizi izan naiz, eta ezagutzen dut, beraz, eguneratuta nago Ameriketan gertatzen denaz, eta lagun Amerikarrak ditut, estatu bat horrak, beraz, ez dut uste leku positibo batean nengoenik filma egiteko zorionez egin ahal izan dut, baina David Bowie uste dut 14 urte zeuzkala film ura egiten hasi zanean, eta banekien nork zen, baina ez negoen oso eguneratuta, ez nintzen haren fana onaindik, ez nuen musikaz asko, ez nekin lan asko musikaz, eta oso ongi egon zen, ze bestela ezen gunukeen arekin lan egin, baina arekin lan egitean ba, eroi bat bihurtu zen eritzat, unkitu ninduenaren talentuak, eta nolakoa zen mundu guztiarekin, nola tratatu ninduen, nola tratatu zuen talde osoa, artista bat izan zen, eta pionero bat, eta ausarta, eta oso maitagarria mundu guztiarekin. Eta niretzat eroi handi izan zen, beraz, tristea izan zen, eta zendu zenean. Vietnamen osteko Amerikaz ari zara, baina guraso hoien mina oso egunekoa dea, gaur egun
guraso asko ari direlako beren seme alabak galtzen, iesaren gatik, ez dakit antzeko tastu honak ikusten dituzunik bezala. Bai, noski, antzeko tasuna daude, gauza berbera gertatzen ari dira, ez bakarrik terroristekin eta bombekin. Eta zibilen aurka eta ISISa eta dela eta Daesh eta guk erakusten dugu filmean zer gertatu zen 60ko hamarkadan. Badirudi ez jiraka eta jiraka jarraitzen dugula iraganera itzuliz. Inoiz ez da izan nire asmoa eta egia esan filma egingo dugu orain oso garrantzizkoa delako gaur egun ez. Garrantzizkoa da berez, ez zuzendariak aukeratu duelako, ez genuen filma horregatik egin. MacGregor jaunarentzako beste bat zen, bere esperientziaz zuzendari gisa, horrela izatea espero zenuen, ardura sentipen hori, lana ere zureagoa da, orduan bi galdera. Zerk harritu zaitu esperientziatik? Eta kritikari dagokionez, ez dakit ze harreman daukazun kritikarekin esantzaz le moduan edo orain zuzendari gisa. Tira, egiteko esperientzia izan da, espero nuen bezala, beti amesten nuen, implikatuta nengoen, egon nahi nuen hasieratik amaira arte historia batean. Baina irudika dezakezu historia bat irakurtzen duzunean zuzendariaren gogoan edo antzazlearen gogoa berdin-berdina da gidoia. Ni zentratzen, ez ne zentratzen bakarrik pertsonaia batengan, dana eduki behar dut nire gogoan. Zuzentzea gauza polita da horrela egin aldezakezula, zure taldearekin egin dezakezu, jantzeria, antzezleak, eta orduan adierazi dezakezu nola irudika ditzakezun gauzak, eta denetatek hartu zuzendari honenak niretzat, erdialdean jartzen dituzte antzezleak, eta izaten du haien lana ona izatea. Ni oso pozik nago interakziorekin, eta elkarrizketekin, sorkuntza alorrean, baina diozun bezala, badago hor erantzukizun bat. Eta sentitzen dut, iruditzen zait, Tom, Lectureko buruak esan zidanean, nik zuzenduko nuela filma, ba erantzukizun horrekin, ba motxila hori hartu nuen, ez da, pixi hori, zama hori, eta azken egunen arte eraman nuen. Ama, zei, amazazpila bete geroago, eta pixu hori, ardura hori nera manganean lehenago ezagutzen ez nuena, eta hori erraldaia da, eta horrek egiten du oso distiragarri eta oso polita. Erantzukizun sinestezina da, sentierazten ninduen ezin intzala beste proiektu batean sartu, eta maite behar izango nukeen historia honetan bezala, justifikatzeko emandako denbora eta alegin hori guztia, 16 hilabeteetan historia dakazu bakarrik buruan, eta kritikarekin oso hasieran nire karreran konturatu nintzen gehiegi asarretzen nintzela. Hainbeste gustatzen zait egiten dudana, eta gustatzen zait beste ere gustatzea, baina kontrakoa irakurtzen nuenean, eta konturatzen zinenean ez zaila gustatu, oso minduta sentitzen nintzen, eta jada ez ditut irakurtzen, ez nituen, ez irakurtzen antzazle gisa eta zuzendari gisa ere ez, eta ez dut antzesten kritika baikorrak lortzeko, nik neure paperak antzesten ditut jendeari zerbait sentierazteko, ojala, mezuak bidaltzen dizkia, eta zemo zaude ondo, eta ulertzen dut kritika guztiak ez direla baikorrak izan lagunek esaten diate. Eskerrik asko filmagatik, erantzukizun handia.
Eskerrik asko. Galdera bat daukat. Filmeko psikiatra, iruditzen zait, berak daukala erabateko erantzukizuna gertatutakoaz. Hori da hala iruditzen zait, ez dakitala den. Eta biliburuan zegoen, badirudi beak zuzentzen diuela familia eta alaba bere teoriak frogatzeko. Ba ama dela mis bat eta aita eroi bat eta alaba ezin dela norm ban izan. Philip Rothek horrela irakurri zuen, nik haren liburuak irakurri ditut, baina hori ez, oso gogo ditut haren liburuak. Bai, uste dut, baietz. Hori erantzun gertagarri badela, esan duzun hori. Filmean eta liburuan erruduna da, ama. Baina behar bada denak dira errudunak, eta nik uste dut liburuak benetan galdera asko egiten ditula, eta filmak ere bai. Hau da, Philip Rothek galdera sorta batekin bukatzen du liburua. Beraz ez dut uste norabide jakin bat adierazten denik, ez eleberrian, ez filmean. Beraz, denok pentsatu behar dugu Suediarra eta Donald gaizki harin ziren jokatzen, ez zuten bereganatzen bestearen ikuspegia, liburuak ere hori esaten du. Nola oker jokatu genuen, elkar ezagutu aurretik, nola hitz egin genuen elkarrekin, eta gure antzezpenak ez dira infidagarriak, beraz uste dut hori nahita utzi izan dela filmean. Alegria. Suediarrak afer bat dauka berarekin, baina emaztea sartzen denean klinikan eta guztiz erotuta dagoela, orduan mundu guztia ari da arrazoien bila, zergatik egiten ari dena, nik uste dute egiten ari dena hori egin duelako, eta kito, eta ez dut uste denik Suediarra erlijioa utzi duelako, edo bere klase sozialetik alde egin duelako, edo bera, kirol izar bat zelako, eta Don alako mis bat zelako, edertasun erregin bat. Eta horri esker, horri aztertu dezakegu, pixka bat era nahasian. Suediarra, bere biziza bizitzen ari da, emazteak alabak lan egiten duenean, eta beti ere errudun sentituz eta atzera bere giratuz esaten dionean musu bat eman dezaion. Eta ikusten dutenean monje budista hori bere burua erretzen, eta hor badago gauza ekaiztsu batzuk. Konle Andrei Norentzat oso gazte hasi zenean, Sergio Leonekin Once Upon a Time in America egin zuenean, eta orain lanean ari da aktoresa gazte batekin, eta jakin nahi nuen ea zen nolako harremana izan zenuen berarekin filmean, ea amaren gizisakoa edo, eta Iwanentzat filma bezala esan daiteke ambivalentea dela, 60ko hamarkadaren dagokionez, eta jakin nahi nuke ze iritzi duzun dagoen teoria horretaz, alegia Estatu Batuetan desprestigiatzen saiatu direla 60ko mugimendu haiek, bai indarkeriazkoak eta bai ez indarkeriazkoak ere. Dakota antzezle fantastikoa da, oso pozudik lan egin dut berarekin, beti izan da bikaina, gazte-gaztea zenetik,
ez dut inoiz sentitu, ba, aholkuak emateko moduan nagoenik, ze beti ari naiz saiatzen zer egin dezakedan neure operarekin. Eta beste personen gandik ere, beste esperientzietatik ere ikasten dut, eta ura, dakota persona oso gaitua da, eta konfiantza handia dauka, eta nik ikusten dudanez, iruditzen zait, neska oso orekatua, eta aktoresa oso ongi pasatu du gaztetik heldutasunera, eta oso pozik lan egin dut berarekin. Ez dakit, nik uste dut liburua zerbaiten erruduna dela, orduan filma ere bai, baina ez dut uste horren txuri beltza denik, zu diozun bezain txuri beltza. Filmak ez du iradoki zen, eleberriak ere ez. Parte bat bestea baino hobea denik, batek irabazi duenik eta besteak ez. Ez dakit gai egoten nahi zen hori aztertzeko hain sakon. Ez dut uste gure filman Dakota agertzen dela badakigu. Bizirik iraundu, aurkitu du beste bizitza bat, oso laua da, oso bakana, eta ia ez zaio nabaritzen, baina ez da hil, eta behar bada suposariteken hil egin zela. Beraz ez du itadokitze, hirurogeiko hamarkada hil denik. Ez, zeren eta amaieran agertu egiten da, eta suediarrak, kapitalismoaren ordezkariak, ez du bizirik irauten, bera, hautsita dago Jennifer Donen personaia, erori egiten da, bueno, afer bat dauka beste norbaitekin, baina bizirik jarraiten du, bizi egin dezake bizitza bat, baina suediarrak ez, izorratuta dagoelako, alaba joan zaionean. Beraz ez da horren txuri beltza, diozun bezala. Ez dut horrela ikusten, kontua da, ez dudala egin, asmo horrekin, liburuaren pluralismoa oso gustukoa dut, eta ados egon naiteke Xila doktoresarekin, eta urrengo horrian ez. Denak eramaten dau pentsatzera eta gauza zalantzan jartzera, espero dut filmak hori guztia egitea. Azken galdera, kaso? Galdera bat dut Iobanentzat. Estena batek oso inkitu nau, autoan alaba galdetzen dio aitari, musu bat emango diazu amari bezala, eta egoera, pixka bat arraroa da, nola zuzendu duzu eszena hori, nola esplika dezakezu oso galdera bikaina, bera, ze eszena hori gakoa da, ikusi ez duten entzat, zeinan, filmaren hasieran, suediarraren alaba, 12-13 urte orduan, eskatzen dio musu bat emateko, aita batek alabari bezala, ez dio, nik amari bezala nahi dut. Eta tensio gune bat dago, orduan, eta eleberrian Roth modu sakonago batean sartzen du inzestuaren tabua, eta ez genuen uste beharrezkoa zenik filmean, baina une hortan hori gertatzen da, nik uste. Aitortzea, marra bat gainditu duela. Hana, aktoresa oso ona da, bikaina. Pantalla proba bat egin nuen estena hortan eta beste batean, eta iruditu izitzaidan interpretatu gintzizakela. Eta unea eritsi zenean, ez nion gehiegi esplikatu, edo sakonegi esplikatu eszena, zeren ez bainekien nola ulertzen zuen eszena, neskato bat zelako. Orduan ez nion ezer esan, Hanarekin egin genuena, guztiekin egin dut, bakarrik egin den autoan, eta ensaiatu egin genuen, eta antzesten hasi ginenean argi geratu zen berak ulertzen zuela, edo ez, baina antzestu egin zuen, beharrezkoa zena eszena horrentzat, eta oso ongi gainera.
heldutasun harrigarri batekin, bai. Eskerrik asko zuei ere.